Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max barne hilean 59 euro ordainduta. Kontratatu 17 dendetan eta euskaltel.eusen. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Egun berezia atzokoa Hondarribian, urtero bezala alardearen ospakizuna gauzatu zen. Aurtengoan ordea, Jaizkibelek konpainia gisa desfilatu du lehenengoz, eta bai herritarrek eta baita erakundek ere euren babes zabala erakutsi nahi izan zioten. EAJ-ko presidente Andoni Ortuzarrek aste gutxi barru abiarazteko ditu alderdien arteko lehen harremanak etorkizuneko autogobernuari buruz hitz egiten hasteko. Bilera sorta bat izango da Eusko Legebiltzarrean ordezkaritza duten alderdiekin. Zailtasunak ez ditu ezkutatu Ortuzarrek Radio Euskadin egindako elkarrizketa batean, baina uste du badaudela prozesuak egiteko baldintzak. Aurretik ordea albisteak espero ditu Gernikako estatutua ondo ixteko. Estatutuak jasotzen dituen eskumen guztiak nahi ditu Euskadi Buru Batzarreko buruak, baita zaiak ere. Arnaldo Otegi Bilduren koordinatzaile nagusiak baieztatu du koalizioak parte hartuko duela EAJak estatus politiko berriaren inguruan abiatuko duen bilera sortan eta azpimarratu du norabide horretara aurrera egiteko aukera baten aurrean daudela. Gainera, koalizioak konferentzia politiko bat egingo du irailaren 21 eta prozesua gauzatzeko araudia onartuko du. Otegik adierazi du proiektua berritzen jarraitzea dela helburua. Gaur hasi dute ikasturtea Euskal Herriko unibertsitateetan. 55.000 ikasle izango dira aurten EHUn Donostia, Bizkaia eta Arabako kampusetan zehar. Kurtsoari hasiera emateko ekitaldia ostegun honetan gauzatu dute Euskal Unibertsitateetako arduradunek. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri. Atzoko Hondarribiako alardea izan zen Jaizkibelek konpainia gisa desfilatu zuen lehen aldia. 28 urte igaro behar izan dira alarde parekideak aitzastespen hau lortu ahal izateko. Aurtengoan salbuespen herritaren eta erakundeen babesa jaso du Jaizkibelek. Txilibituak gero eta gertuago entzuten dira. Jaizkibel konpainia da Hondarribiko alardean. Aurten udalaren babesarekin desfilatu du aurrenekoz. Nora Ferreira kapitaina du aurrean, konpainia erraldoia atzean, 1000 kide inguru. Aurten gainera Gernikako arbolan batu eta handik atera dira lehenengo aldiz. Beste konpainia bat bezala egoteko duen eskubidea aitortu zaio. Bertan espero zen konpainia ezberdinetako lagunen arteko elkarguneak ematea, eta argi ikustea elkarrekin herriko jaiak ospatzeko aukera dutela. Hondarribiko gainontzeko konpainiak ordea ez dira agertu, boikota egina izan diote Jaizkibeli. Seiko lerrotan, tatitibiliti, lerrotzera! Heldu dira goizeko 8 eta hasi dute desfile mixtoa. Kale nagusira bidean dira, gora Jaizkibel bezalako oihuak eta txalo gaiendu dira. Jaizkibel babestera etorri dira zenbait erakunde, alderdi politiko eta eragile feministetako ordezkari. Arartekoa, Emakunde, Jaurlaritzak, Gipuzkoako Aldundia, Hondarribiko udala, EH Bildu, Podemos eta Euskal Herriko Bilgune Feminista tartean. Hondarribiko EAJak ere harrera egin dio historian aurrenekoz. Inoiz baino babes handiagoa izan du desfile parekideak. Halere oraindik bada jai baztertzaileen alde egiten duenik eta alarde parekideari bizkarra ematen dionik. Oraindik lana dago egiteko Hondarribian, alarde parekide publiko eta bakarreruntz.
Edo nola ere duela 3 hamarkada gutxi batzuk hasi zuten Jaizkibel konpainia loratzen joan da orain erraldoia izateraino. Jaizkibel konpainiak aurten inoizko babes handiena jaso du. Desfile parekide historikoa izan ere Gernikako arbolan egonda aurrenekoz eta zapateroa dantzatzeko eskubidea eman diote. Aurtengo aldaketak aurrera posotza dituzte Jaizkibelen. Asteko eta behin udalak publikatutako ebazpenan herriko konpainia guztiak batera biltzen dituelako Jaizkibel barne. Udalari legitimatzen diogula gu bere ebazpena bere dugulako eta hartu dugulako. Gainontzeko konpainiek baina ez dute ebazpena bete, ez dira Gernikako arbolan batu Jaizkibelen ondoan utxuna irudikatu dute. Ondorioz euren desfila 20 minutu beranduago hasi dute. Jaizkibelek ez zeukan problemarik besteekin Gernikako arbolan egoteko. Jaizkibel ados dago denak batera desfilatzea eta ospatzeko galardea. Ikusten dugu aurrera pausoen aurrean batzuk atzera egiten dutela eta ez dutela aurrera pausorik egin nahi. Duela 30 urte ekin zioten alarde publiko bakar eta parekidagatik borrokatzeari. 26 kide ziren Jaizkibelen hasieran tartean Arantxa Urreta Bizkaia. Gure arrazoia dator giza eskubideen defensatik, gizon emakumeen arteko berdintasunaren defensagatik. Horrek ematen digu arrazoia ez, hasierako urte haietan pasagenduna. Aurtengo aldaketa txikien aurrean pozarren agertu dira zenbait erakunde, alderdi politiko eta eragile feministetako ordezkari. Alkatearen dekretuak aplikatzen dutelako Euskal Legea, eta Euskal Lege horrek zer esaten du, ezin direla oztopoak ipini mundu guztia emakumeak parte hartzeko oroz jai honetan. Inolako bazterkiarik gabe. Lehen urtea, keinuen urte izan baldin bazen, aurtengoa administratiboa izan da, Jaizkibel udalaren aldetik legitimatutako konpainia. Uste dugu urrats txiki horiek guztiak direla kontuan hartzekoak. Edozein kasutan ezin dugula relajatu, oraindik ere badaudela urratsak emateko alarde publiko bakar eta parekide bat egiteko. Gaurkoan Hondarribian gaudela, baina Euskal Herri osoko festara trasladatu daitekeela hau eta badela garaia, gure herriko festa guztietan emakumeok eta bestelako gorputze disidenteok espazio publikoa hartzeko eta festan parte hartzeko dugun eskubide hori aldarrikatzeko, Gaurtik aurrera konponbiderako bidean jarraituko dute. Alardea pribatizatu zen bere egunean emakumeok ez parte hartzeko, dagokigula erabakitzea nolakoa nahi dugun izatea 21. mendeko alarde hori, herriarena berriz ere, eta horrek esan nahi du, herritar guztiok gizon emakumeok bertan parte hartuko dugula. Badago jende nahikoa alarde parekide publiko bat egiteko, eta gu animatzen dugu udal gobernua behingoz antola dezan berriz ere tradizioak agintzen du moduan alarde publiko bat. Agerraldia egin du gaur Arnaldo Otegi Bilduren koordinatzaile nagusiak. Baieztatu duenez, koalizioak parte hartuko du EAJak estatus politiko berriaren inguruan abiatuko duen bilera sortan eta azpimarratu du norabide horretan aurrera egiteko aukera baten aurrean daudela. kidegoen arteko harremana sustatuz, Euskal Herritarrei zabaldua izango dena, ez dugu gure buruari hitz egin nahi, baizik eta herri honi hitz egin nahi diegu, eta badaukagu lasaitasun bat lehen aipatutako bi faktorengatik, batetik gure formula, arrakasta formula bat delako eta horretan sakonduko dugulako, eta bigarrenik, gero eta herritar gehiago Euskal Herri luze zabalean bere babesa ematen diotelako proiektu honi.
Fronte Popular berriak manifestazioa gauzatu zuen pasaden larun batean Baionan, Macronek Michel Barnier lehen ministro izendatu izana gaitzesteko asmoz. Hautagai kontserbadorea postu horretarako aukeratu izana errespetu faltatzat joute Fronte Popular berria osatzen duten herri alderdiek eta Barnierren lehen da biziko adierazpenek migrazio eta segurtasuna aipatu izana ere kritikatu dute. Frantziako lehen ministro berriaren izendapenak hautsak arrotu ditu ezkerreko indarren artean eta horren erakusle asteburuan Fronte Popular berriak Baionan egin duen manifestazioa. Herriko etxetik abiatu eta Baionako kaleak zeharkatu ditu manifestazioak eta bertan izan da Peio Dufo Fronte Popular berriaren hautetsia eta Macronen erabakiaren inguruan bi irakurketa daudela dio. Irakurketa egiten aldira, bat lehen ministro hartzen duela hauteskunde horietan laugarren postuan atera den alderdi batean, hori harrigarria da. Bi, prest dela edozen konpromisu egiteko eskun mutuarekin barne bere politika mantentzeko. Zenta erran daiteke egiazko alternatiba bakarra gaur egun ekonomikoki eta sozialki eta inguramenari begira ezkerrak eramaiten zuela. Aldiz Macronek babesteko bere lagunak eta bere interesak nahiago du eskun mutuarekin beraz akordio bat lotu babesteko lehen ministro hori, Michel Barnier. Koleb Katebiel ezkerreko beste hautetsiak bere aldetik esan du, Macronek ez dituela errespetatu tradizio republikanoa eta instituzioak, eta ezin duela aldi berean botere esekutiboaren eta legegilearen ordezkari izan. Aurreratu dutenez, udazken beroa izango da kalean, Macron presidentearen aurkako protestekin. Eta manifestazioekin jarraiki, Ernaik manifestazio jendetsua egin zuen atzo Eusko Jaurlaritzak gazte antolakunde horretako kidei ia 300.000 euroren isunak ezarri izana gaitzesteko. Amaiur Egurrola Ernaiko bozeramaileak azaldu zuenez gazteria independentistaren posizio politikoa isilarazteko ahalegin bat dira isunak eta erantzun gisa independentzia aldarrekatu dute Donostian egin dute manifestazioan. Ameslariak gara bai, eta gure amets horiek borrokaz errealitate bilakatu daitezkeela argi dugu. Ametsak egi bihurtzera goaz, Euskal Herri aske, sozialista eta feminista irabaztera goaz. Era berean, isunek eragindako zulo ekonomikoa oraindik ez dugu bete, eta hurrengo hilabeteetan zehar ere zuen guztion ekarpena beharrezkoa izango dugu. Eta nola ez, aurtengo udaberrian urteroko zita izango dugu gazteon eskutik ekimenean. Gaurdanik, dei egiten dizuegu gazteria independentistari indarrak biltzen jarraitzeko ekimen horretan parte hartzera. Eta beste hitzordu baten berri ere eman nahi dugu. Proiektu espainolistaren defendatzaileek Nafarroaren zatiketa betikotu nahi dute, gure hizkuntza eta kultura desagerrarazi, eta balio atzerakoiak gailendu. Horregatik, urriaren 12an, Tafallan mobilizatuko gara. Oldarraldi honi aurre egingo diogu eta Euskal Herria antifasista irabaziko dugula argi utziko dugu. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Gazteria! Gora Ernai! Igande honetan ospatute Iruñean batasunaren privilegioaren 600 eta batgarren urteurrena. Nafarroako hiriburuan izandako festak 1423ko irailaren 8an Carlos III nobleak Nabarreria, San Fermin eta San Nikolas Burgoak elkartuko zituen ituna sinatu izana oroitarazten du. Iruñak batasunaren privilegioaren 601. urteurrena ospatu du asteburu honetan. Iruñeko udaletxe plaza mendeetan zehar harrezi zinguratuta egonda, non erdiaroko Iruña osatzen zuten hiru burgoek bat egiten zuten, Nabarreria, San Fermin eta San Nikolas.
Horrela mantendu zen 1423ko irailaren 8 arte, Carlos III nobleak, Nafarroko erregeak, Hiruburgoak entitate bakar batean elkartzen ziren ituna sinatu zuen arte. Mende askotako gatazken ondoren, eta agindu zuen toki horretan eraiki behar zela hiri berriko udaletxea, Iruñeko udala. Asteburua jendez beteta egonda hiria. 3 egunetan zehar, musika, desfileak, janari eta ropa postuak, kontzertuak eta bar egon dira Erdiaroan girotuta. Egun handia igandean izan da, non ehunka herritar bildu diren Alde Zaharreko Lubak izarrean eta kaletan Batasunaren pribilegioaren 601. urteurrena ospatzeko. Udaletxe plaza jendez bete da, buru handiek eta erraldoiek kaleak hartu dituzte eta Pamplonesak arratsaldea girotu du. Udalbatzak ohiko desfilea egin du Iruñeko kaleetan zehar. Desfilea katedralera iritsi eta kanpaiek erantzun dute. Erraldoiek dantza egin eta Duguna taldeko dantzariek ohorezko arkua egin diete zinegotziei beren makila gorri eta zuriekin. Guztiek dantza egin dute udaletxean, autobus geltokira bueltatzeko unea iritsi den arte. Hiruburgoen soka dantzaren ondoren, erraldoiek autobus geltokirako bide hartu dute, hilaren 21 eta 22 San Fermin Txikiton berriro kaleratera arte. Jardunaldi amaiera emateko, El Kolumpio asesino taldeak, 1989an Iruñan sortu zen musika banda abanguardista eta alternatiboak doako kontzertua eskaini du Gaztelu plazan. Abian daia da ikasturtea Euskal Herriko unibertsitateetan, gaurkoa klasetako lehen eguna izanik urduritasuna, baita nagikeria apur bat ere dira nagusi ikasleen artean. San Mameseko kampusean izan da gazteekin hizketan Xabialo. 55.000 ikaslerekin hasi du ikasturte berria Euskal Herriko unibertsitateak, ikasle horietatik ia 9.000 dira aurreneko aurten matrikulatutakoak, ikasleen 55%ek euskaraz egingo ditu ikasketak eta orotara EHUk 108 gradu eskainiko ditu aurten. Euskal Herriko unibertsitateak ekin dio ikasturte berriari eta horrekin batera 55.000 ikaslek hasi dute ikasturte berria. Ikasle horietatik 10.000ak gradu ondoko ikasketak egingo dituzte. Aurten ia 9.000 ikasle berrik hasiko dituzte unibertsitate ikasketak, Euskal Herriko unibertsitateak eskaintzen dituen 108 gradutan. Ikasturte honetan gainera logopediako gradu berria eskainiko du EHUk Gipuzkoako kampuseko psikologia fakultatean. Ikasleen erdia baino gehiago emakumezkoak izango dira, ia 60% eta ikasleen 45%ek euskaraz egingo ditu ikasketak. Ikasle gehienak Bizkaiko kampusean matrikulatu dira. Eskolak gaur hasi badira ere, ikasturteari hasiera emateko ekitaldi nagusia hilaren 12an egingo da Bizkaiko kampuseko areto nagusian eta bertan izango dira Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzaren lehendakaria eta Eva Ferreira EHUko errektorea. Lehen urtez matrikulatu gara orain unibertsitate honetan eta ikasten saiatzen ari gara ingenieritza teknologia industrialean. Ingenieria industrial, biologia, ingenieritza mekanikoa. Medikuntza. Ingenieritza industriala. Gogo askorekin hasi dugu kurtsoa, eta uste dugu indar asko barko dugula, baina bueno, ia golpea gazterra datorren eta pilak imintzen ditugun. Ondo joatea eta aurrera ateratzea guztia. Espero duguna da lehen urtean ez irtetzea unibertsitatetik, aso ikasta lagunak egitea eta gutxienez aurrera joatea karreran. Ondo joatea, ez dakit gainitzea guztia edo... Bueno, ondo pasatzea eta aprobatzea. Aurpegi berriak, jende berria eta dalik eta laizterren bukatzea berriro, eta hau da hiltza berriro. Bueno, esan digute oso zaila dela, baina, bueno, ez dakit gogotsu. Lengo klasea egia esan nahiko lasai esan da, baina erne gaudez, edozein momentuan hasi daitezke saltasunak eta hori guztia. Hasiera, bueno, gogotsu más o menos. Pixka gorra izango da, baina uste duden boakin lortuko eulatazia karrera eta toixoa. Ez, gazteleraz. Ja ingenieritza komplikatua da, beraz, euskeraz komplikatuagoa izatea mentzatu nuen eta gazteleraz aukeratu nuen karrera. Erdaraz. Euskaraz ez dakit asko eta ingelesa ere aukeratu dut eta hori. Batxillergoa euskeraz eman eta azkenean gazteleraz matematikak eta horrela bakit eta hobeto molatzen naiz. Bai. Eta euskaraz ikastaren auto hori,
zeba hartu zenuen? Euskara mantentzeko. Beti egin dut euskeraz ikastolan eta orduan segi euskaraz egiten eta badago. Unibertsitatez besteko Euskal Autonomia Erkidegoko ikaslek pasaden ostiralean izan zuten aldiz buelta. Kurtso berriari hasiera emateko Zarauzko Oroki eta Herri Eskolan izan zen Imanol Pradales lehendakaria. Sare publikoan matrikulazioan 94 D ereduan gauzatu da. Bi sareak kontuan izan ez gero, haurretan eraben 70 ariko dira euskarazko ereduan ikasten 2024-2025 honetan. Atzo ospatu zen Oñatin Euskal Diasporaren eguna. 7. edizio honetan, 1974an Ameriketako Estatu Batuetako Boise hiritik Oñatira arte joandako 90 irakasle eta ikasle komendu nahi izan dituzte. ¡Baratos amerikanoak! ¡Amerikanoak! Helburua berrira etortzea zen, kulturaz gozatzera, euskara ikastera, eta hala egin zuten. Bueltan ikasitako guztia Ameriketara eraman eta euskal haziak ainaren zituzten beste behin ere. Hazi berrituak ziren eta sustraiak ondo errotu ziren. Beraien ekarpenari esker, gure hizkuntza eta gure kultura nazioarteko dimentsio berri batera eraman ditugu elkarrekin. Eta orain, aldaketa garaia honetan, elkarrekin eta irudikatu behar dugu gure arteko harreman berria, diaspora berriarekin harreman berri bat alegia. Boisen egongo gara, Oñatiarren zai. Pasaden asteburuan bi gizon espetxeratu dituzte Euskal Autonomia Erkidegoan indarkeria matxista dela eta bata Donostian parkin batean emakume bati sexurasoa egitea egotzita eta bestea Gasteizen bere bikotekidea erailtzen saiatu izanagatik. Irtetzen zaidan denengoa da, nazkatuta gaude da. Nik uste hori partekatzen dugun sentimentu bat da. Batza osoa konpartitzen duen sentimentu bat da. Erasoa sufritu duen biktimari, udadaren eta hiriaren elkartasun guztia adierazi nahiko dugu. Iruñean Alde Zaharrean pisu turistiko lizentziak bertan bera uztea erabaki du udalak. EH Bildu, PSN, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin alderdiek gauzatu dute akordioa. Iruñeko udaleko EH Bildu, PSN, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin taldeek ekimen arau emaile bat abian jartzea adostu dute, gaurtik aurrera Alde Zaharrean apartamentu turistikoen lizentzia gehiago ez emateko. Prebentziozko hirigintza aldaketa gisa definitutako akordio honek auzoaren bizi eredua babestu nahi du. Haren merkataritza defendatu eta turismo eredu jasangarri bat bultzatu. 2030 hiri agendan azaldutakoaren ildotik. Turismo jasangarrien aldeko apostu bat egiten dugu eta gaur egun Alde Zaharrean bertan apartamento turistikoen konzentrazio handiegia zegoelako eta hori nolabait zabaldu nahi dugu hiri osoari begira eta beste aldetikan guk apostu egiten dugu Alde Zaharra zaintzeko eta horre suposatzen du gaur egun dagoen etxebizitza alokairuren prezioak kontrolatu. Udalak aurrea hartu behar dio pisu turistikoen ugaritzeak dakarren arazoari, zeinen ondorio nagusitako bat auzotarren kanporatzea den.
Gaur egun Aldezarrean 186 ostatu daude. Hau da, eremu horretako etxebizitza guztien 2,8 eta hiriko pisu turistiko guztien 85 baino gehiago. 5 urtetan 80 ireki dira eta 21 eskaera berri daude. Zenbait lege aldaketa egingo dituzte lege egitasmoaren bidez, ezarritako helburuak betetzeko. Gaur onartu dute lege egitasmoa tokiko gobernuko batzarrean. Hirigintza aldaketa horrek ez du bestelako turismo ostaturik ukitzen. Eta beraz, hotelek, ostatuek eta aterpetxek egungo arau esparruarekin jarraituko dute. Kirolean azpimarratzekoa dugu 3. aldiz irabazi duela Kontxako bandera Arraun Lagunakek. Bestalde, ze berri dugu kirolean, Jon Hernandez? Kaixo, zer moduz, kirolari dagokionez arraunarekin hasi behar dugu. Arraun Lagunakek eta Urdaibaik duela urtebete lortutako garaipena errepikatu dute 2024ko Kontxako banderan. Donostiako klubak bere historian 3. irabazi du denboraldiko banderarik garrantzitsuena eta Bermeokoak 8. Biek ala biek irabazi egin zuten 2023an eta aurten errepikatu egin dute. Lehenengo jardunaldia jokatu horretik hainbatek uste zuten Lugainene eta Bou Bizkaia favorito nagusiak zirela garaipena lortzeko. Aurreko igandean izandako emaitzak ikusita askok uste zuten biak zirela hautagai nagusiak, ia bakarrak Kontxako bandera irabazteko, eta bigarren jardunaldian iragarpenak bete dituzte aurreko igandean erakutsitako nagusitasuna berretsita. Horren bestez, Arraun Lagunakek 3 Kontxako bandera ditu jada, 2022, 2023 eta 2024. Eta Urdaibaik berriz 8, 2010, 2011, 2014, 2015, 2016, 2022, 2023 eta aurten 2024. Aurtengo edizioan, bi ontziek errepikatu egin dute 2023an erdietsitako garaipena. Urdaibaik, azken 3 ekitaldietan jarraian bereganatu du bandera Gipuzkoako hiriburuan. Emakumezko futbolan berriz Atletikek, Errealak eta Eibarrek Liga F hasiera eman diote asteburu honetan. Atletikek 3 puntu lortu zituzten Levanteren zelaian, huts eta 1 irabazi eta gero, lehen minutuetan Irene Ogizak sartutako golari esker. Iskanbila bigarren zatian gertatu zen, epaia Levanteri gol 1 balio gabe utzi eta gero. Atletiken atezainak Adriana Nanclares oso partidu dotore egin zuen. Eibarrek ere 2 eta huts irabazi zuen Betizi Ipuruan, eta denboraldiko lehen 3 puntuak bereganatu zituen. Ane Camposek eta Esperanza Pizarrok sartu zituzten armaginen golak. Eta Errealak ezin izan zuen puntu bat ere bereganatu, Sevillaren aurka 3 eta 2 galdu ondoren. Padillak aurretik jarri zuen Sevillak 28. minutuan, eta Nerea Izagirrek banakoa egin zuen 76an. Gero, Kantek 2 gol egin zituen, 79an eta 73. minutuetan, eta 3 eta 1 markagailuan jarri zuen. Partidako azken minutuan Labagosek 3 eta 2 egin zuen, eta Realarekin jokatutako lehen partidan horrela bukatu zen. Beste alde batetik, txirrindularitzan Primoz Roglic, txirrindulari esloveniarrak, irabazi zuen Espainiako bueltaren 79. edizioa, eta Stefan Kuhn nagusitu zen azkeneko etapa Madrilen. Txirrindulari suitzarrak saio bikaina egin zuen erlojuaren aurka eta 26 minutu eta 28 segundu bera izan zituen 24,6 kilometroko ibilbidea egiteko. Roglic izan zen bigarrena eta Mattia Cattaneo 3. Ondorioz, eta espero zen bezala, ez da inolako ustekabarik izan, eta Roglicek 4. aldiz irabazi zuen Espainiako buelta. Harekin batera izan ziren podioan Ben O'Connor dekatlonekoa eta Enric Mas Movistarrekoa, 2. eta 3. aurren ezurren. Mikel Landa berriz 8. tokian bukatu zen. Bestalde, edizionetan Wout van Aert eta Caden Groves nabarmendu ziren, 3. etapa irabazita. Alabaina, txirrindulari belgikarra erretiratu egin zen, erorikoa izan ostean eta ondorio txirrindulari australiarrentzat izan zen erregultarsunaren maiot berdea. Mendiko sailkapena Jay Vine irabazi zuen eta gazterionena Matias Eskilmos izan zen, Florian Lipovic eta Carlos Rodríguezen aurretik.
Azkenik, Joko Paralimpikoetan, Higinio Rivero piraguista laugarrena izan zen VL2 200 metroko probako bere finalerdian eta A finaletik pauso bakarrera geratu zen. Higiniok ez zuen finalerako txartela lortu jokatutako sailkatze proban. Izan ere, serie bakoitzeko piraguistarik azkarrena sartu zen finalean, eta Fernando Rufino de Paulo, cowboy brasildarrak, bere serian ezarritako erritmoa biziege izan zen berarentzat, gehiagizkoa. Bizkaitarrak laugarren postuan bukatu zuen bere seria, eta finalerdietara pasatu zen. Final handira heltzeko beste pauso bat ematera behartuta. Gaur eguneko bigarren finalerdian lehiatzea egokitu zaio, bietan zailenean eta gainera haizea kontra izateak ez zion bat ere lagundu. Riverok laugarren postuan bukatu zuen bere seria, 56koan denbora eginda. Bi finalerdiak kontuan hartuta 7. izan da. Parisko jokoetan bere parte hartzea amaitu ondoren Riverok bere hurrengo erronkak pentsatzen hasi da jada. Basque timeko kirolariak 2026an Milan Cortina d'Ampezzon jokatuko diren negu jokoetarako sailkatu nahi du. Aurreko denboraldian Higinio iraupen eskian eta biatloian lehiatzen hasi zen nazioartean, eta honetan gauza bera egingo du. Hauek izan dira gure albisteak denetarik eta euskaraz. Informazio gehiagorako sartu 11.eus atarian edo gure sare sozialetan ongi izan.